Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1976ko uztailaren 20ean Mayorga Ramirez EAko nafar politikaria jaio zen. Gainera, 1983an Barbara Goenaga Gipuzkoar aktorea jaio zen ere uztailaren 20ean. Bestalde, gaurko egunez, baina 2005 urtean Nepalen Edurne Pasabanek nanga par bat igo zuen, eta bere 8. igoera honek munduko 8.000ko gehien zituen eta bizirik zirauen emakume bihurtu zuen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez duela 10 urte, 2011an, Lucian Freud ingeles margolaria hil zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 428 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Kasu gehien pilatzen dira Azpilagaina, Lizarra eta Tutera aldean 37 eta 16 kutsatuekin urren ez urren. Txertoa har dezaketen Nafarroko biztanleen 60% osatu du bere jarraibidea. Autonomoentzako eta enpresentzako 67,6 milioiko laguntza zuzenak eskatzeko epea gaur ireki da. Txankletak 2021 Iruñeko udalak gaztei bideratutako programazioan gazte euskalduna baztertu dituela salatu du administrazion euskaraz taldeak. Sare herritarrak presoen aldeko bizikleta bira prestatu du Euskal Herrian barna. Arrotxapeako Oskoz etxe multzoko plazako honako hauek izanen ditu erdigune bat, zuhaitze zornitua argi berriak eta arrapalak zein eskalerak bertako desnibela modu atseginagoan gainditzeko. Ostiralean hasi zen Herriberriko antzerki jaialdiaren 22. edizioa eta abuztuaren 1 arte diziplina anitzeko programazio eskainiko du musika, poesia, antzerki eta dantza uztartuz. Artaxoak errefuxiatuak bizitzeko ihes egin behar izeneko Nafarroko gobernuaren erakusketa hartuko du. Uztailaren 23an, gaueko 9:30 aintzinera De Vicio talde Madrildarra Iruñako Harresiaren eszenatokira igoko da, Gauak Ciudadelan programaren barruan. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, COVID-agatiko ospitaleko presioa ia bikoiztu eginda astebetean, ospitaleratutako 33tik 61 pasatzean. Argazkiaren bidez aldiz, birpopulazioaren autobusak arreta emakume ekintzailearen paperen jarri duela nabarmentzen du. Horretaz gain, Herriberako trafiko istripuaren gidaria espetxeratu dutela jakinarazten du. Gai aldatuz, Nafarroak Europar Batasuneko nekazaritzako ministroen kontseiluan autonomiak ordezkatzen dituela ere aipatzen du gaurko Notiziasek azalean. Bestalde, Nafarroan temperatura handien alerta piztu dela azpimarratzen du, eta Herriberan 40 gradu izatera irits daitekela iragartzen du. Azkenik, Osasunak Anfielden jokatuko duela jasotzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, COVID-ak uztailetik 19.500 nafar inguru bakartuta egotera behartu dituela da. Gainera, Nafarroako farmaziei 2.500 antigeno test banatu zaizkiela jakinarazten du. Argazkiaren bidez aldiz, Iruñeko eremu urdinak ez duela udan atsedenik hartzen nabarmentzen du. Kiroletara pasaz, olinpiarrak 33 orduko bidaiaren ondoren Tokiora iritsi direla jakinarazten du batetik. Bestetik, Movistarren zailtasunak aipatzen ditu tur oso diskretu batean. Eta bukatzeko, abuztuaren 9an Osasuna Liverpoolen arituko dela azpimarratzen du. Gararen azala ikustera pasako gara. Titularra, ostiralean baino 70 ingresatu gehiagorekin olatuak orain bai ospitalei eragiten diela da. Argazkiaren bidez, Tubacexeko langile batzordeak grebari eustea erabaki duela azpimarratzen du. Bestalde, Europako juristek 13/13 epaiketa gelditzeko eskatu dutela ere nabarmentzen du gaurko azalak. Eta, amaitzeko, eskalatzaile olimpikoek ikuskizun bikaina emango dutela iragartzen du. Berriaren txanda da orain. Tubacexek greban jarraituko duela dio titularrak, kaleratu nahi zituzten langileak plantetan hartu arte. Argazkiaren bidez aldiz, Algeriako emirra Zuberoan erakusten du. Gai aldatuz, Zatzijalovic, Kantet eta Davis zinemaldian lehiatuko direla jakinarazten du. Gainera, milaka kazetari eta ekintzaile zelatatzeko programa bat azaleratu dutela nabarmentzen du egunkari honek.
Baita, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan BPGA 2% handitu eta hazkundearen azkartzea berritsi dela ere. Amaitzeko, ELDH, Europako Abokatu Elkarteak, Espainiari 13/13 auzia bertan bera uzteko eskatu diola azpimarratzen du azalean. Eta Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, astebetean ospitaletako presioa ia bikoiztu egin dela da. Bestalde, AETek Iruñean udako programazioan gazte euskaldunak baztertu dituela salatu duela nabarmentzen du. Eta azkenik, The Titanians taldeak gaur San Jose plazan joko duela jakinarazten du komunikabide honek. Kaixo, Dani, ze moduz? Ongi, ederki. Bai, kontaiguzu pixkat zer den gertatzen ari dena Zalain Transformadores enpresan. Pues, gauze da, momentuketan ez dugule gaude konbeni gabe. Eta gaude 2009-tik zerbait negoziatu nahian. Eta 2009-tik hasi ginen, baina enpresak ez zuen maten pausoi hoi solasteko edo negoziatzeko. Eta, orduen, 2020an hasi ginelek, ja bere mantuterek pauso da hola. 2020an hasi ginen, eta justu, pandemia mundiala, ez? Eta orduen, gelitu zen, eta gaur egun gaude honik, konbeni gabe, eta gaude 2021 batean. Bai? Orduan, historia guztia hau zehazten da 2019an. Bai, hoxe. 2019an akitu zen konbenioa, eta hurrengo 3 urtetako nahi ginena firmetu, ez da maian gainera otren, ez? Orden gelitu zen da, eta hoxe, bai? Orduan, zer da langileek aldarrikatzen duzuena? Langileek aldarrikatzen dugune momentu hauetan da diskriminazioa eta kentzia. Enpresa barnean azkenean badaude mila mota edo lan baldintza batzuk barnean, non badutuzten batzuk aukera batzuk, bertze langile mota batek, bertze aukera. Erran dezagun, eskalon kontu, soldata kontu azkenean, ez? Batzuk haute lan diferente bat. Eta ez dugune nahi da, izatea diskriminazio hori, non batzuk dauden baztertu ekerteko manerian ez dira mugitzen bere postutik, ez dute aukera hori, eta bertzatuk berriz, batuzte baldintza obiak. Ez du gerran bar direna arrazonak, zetaz ez dirala, baina obiak bai, orden daute hor, balantzan. Eta nahi duguna diskriminazio hori kendu. Kendu eta denek izatea balantza berdin betean aukera guztiek. Bai. Eta langile gehienak ados zaudete horrekin? Diskriminazioan gatik erran nahi duzu? Bai, hori bukatzearekin. Hala badago ez, agian norbaitek posizio erosoago bat ez izan da? Nik uste maila honetan denen nahi dugun hobetu. Eta bakotxa batu bere prioridadeak. Baina hemen momentuketan prioridade horiek behartugu denak bultzetu batian. Azkenean bat persona kategorien bakarrik edo talde batek, konsideratuko gauz gehiago, eta indarra da doblea. Eta bai, bakotxa badu bere interesak, baina batzuk gauzetzen ez dute afektatuko inbertzen, non bertzatzuk bai afektatzen dira. Baina bai, nik uste gaudela denak ere bide berdinean. Bai. Orduan, zer eskatzen duzu ez, 2019-tik egin gabe dago hitzarmen hori egin dadila, eta zer nahi dute jasotzea hitzarmen horretan? Hitzarmen hortan, azkion komentatu batzuten bezala, badaude kategori diferentziak, ez? Badaude bakotxak bere lan baldintzetan, batu kategori diferentziak, eta nahi dugune da hori dena murriztu. Azkenean, Kondesa taldeak batu 4 planta, eta planta guztietan dauzte, adibidez, eskalon kontu, dauzte 3 mailetan, eta hemen batugu 6. Orden hori da diferentzia bat, ez? Kategori maila, nahi dugule bizketena berdindu. Gero bertze gauzetan incentibo kontu,
incentiboak, hemen bakotxa batuela beriak eta incentiboak aldatzen dira ongit. Orden nahi dugune da dena berdin du, alde hortatik ere bai. Gehi, gauak hemen lanitean, pues, etzaie enpresa ez dut suposatzen gastuak gehiago, ez? Bakigu mundu guztien, gauak ordaintzen direna gehiago. Pues hemen eta gainen ez da nabari. Orden berdin zaie gau ezkartzea edo egun ezkartzea. Zertan, ez durako zorrako soldata diferenti. Ez zaie suposatzen gastu bet doblea. Orden, hori dena nahi dugu pizket bildu eta izatea, adibidez gauan aldetik denak berdin kobratzea, ez batek gaua eskalon kontu gehiago kobratzea, bertze edozein langile baino, gauak denen datu berdina dire. Eta hori da nahi dugune pizket, batugu punto batzuk, non nahi dugun inder gehiago man, eta lortu pizket ez da hori, zitza, pera. Pizket balantzan berdin txupatzea, bakigu bakotxak baduela nola erran fundamentu gehiago, erteko manerian, baina pixket igualatzea edo zizetia olako pike hori ez langileen artean. Ja, orduan, langileen artean orain ez, urte hauetan, hitzarmenik egon ezen urte hauetan, nolakoa izan da zuen artean, giroa edo egoera, ez? Hombre, egoera izan da nahiko berdintxue, ze aspalditik hau deula. Erran nahi dut, 2019 ere gauz ezagonola, eta 2018 eta 2017 urte gantzinetik, nik uste 2008-etik ez den olako aurtengoa bezalako komenio batera olako diferentzi sartu, ez? Eta jendia dago gogoz, denek nahi dugu hobeto, eta aurten usten dela aukera, adibidez pandemia honen aferakin, mundu guztienak dituzte galtzen, gure enpresan ez da hartu. Gure enpresan lana badago segitzen du eta azkenean ez da izen bajado, baizik eta irabazik editzen direla. Orden kusten da, aukerak badaudela. Bai. Eta horrela ideia bat egiteko gutxi gora beraz, zenbat langile buruz ari gara izketan, zenbat zaude enpresa horretan? Momentopetan 280 bat izango gara, gutxi behite. Bai, 280 bat inguru. Ofizienta. Bueno, zifra garrantzitsua da, ez? Nahiko txozarete. Bai, baina egia da ere bai, urte lehenago, zaudela pilo gehiago. Eta bajatu dut, igual 150 bat langile, bajatu gara. Eta hori nabaitzen da, azkenean nahi dute lan berdina egin, baina langile gutiagokin. Gauden exigitzen dakute denei gehiago, bakizu estutu, eta azkenean ja lertzen da. Eta hori badela aldea, badago aldea. Eta nola baloratzen duzu orduan enpresaren jarrera? Enpresak azkenean orain aire estutzen hau dago gainean, ez? Eta, enpresak gainera aparte leporatzen dako guri gu komitean gaudenak gara portaboz batzuk, ez? Gu solasten dugu langileekin eta langileek pensatzen duten hau beren iritze, trasladatzen dugu goiti ofizinetara eta jende direktibo horrekin. Eta botatzakute gurien kara, gu garela problema, nona igaren haudena luzetzen, konbenia ipatzen digula oztopoak, eta ez dugule edozen gauz azeptatzen. Bai, edakuten leporatzen guri erru guztien. Bai, eta hoixen dauze gainean, como ez dakit nola espliketu, baina bai, dauze tensio batean. Eta tensioan hasten dute guri, claro. Bai. Bai, ez da egoera erresa. Eta orduan, azkenean ez, erabakitzen duten greba bat hastea, ez? Eta zer moduzua kontua? Bai, hori da, azkenean horrek denak erramar da gauzek diren bezala. Guk saiatu gara eramaten hau alit eta hoberen bi aldetako. Bai enpresan aldera eta bai langileen aldera. Eta horrek denak azkenean oztopo dena luzatu nahian, errandugu ja golpea dugu maian, eta errandugu ditzen dugu hau, eta gelditzen dugu,
edo segitorrak gute dena luzeten, eta ez dugu konsegituko, pues, 2030 arte, igual egon gara konbenio gabe. Orden hoi, azkenean mandu golpea hau, eta rendu uneraino. Eta orain baten du, pues, direla prisa gehiagokin. Eta, bueno, pues, orain adibidez, egunero juntatzen gara langile guztiek Zaraineko batean goizuko 7:00, eta baten dugu, pues, abisoa, jakiteko hor gaudela, eta ez gaudela borrokatzea ikusteko pres. Eta azkenean eskatzen dugun ere ez dela munduko bertzea gauzak. Hobekuntza txiki be, denendako hobe. Bai? Eta greban zaudetenetik, enpresaren aldetik jaso duzu elkarrizketarako edo horri bat, edo egin duzu bilera bat, zerri gertatu da, mugimenduren bat egon da. Bai, erramar da, greban aurretik, greba hasi ginen uztailak 15, ortzegune, eta aste hortan berean, pues, bai dituzak gutela 2 aldiz, greba ez hasteko, baina deus eskaini gabe, deus patu gabe mailan gainean. Eta greba sekinen ortzegunean, eta ja ortzegunean bertan bilduzak guten ortzilereko. Ortzilerean bildu ginen direktibakin, eta intzakuten gauz bakarra izan zen mehatxatu. Txantaje bat, mehatxu bat, intzakuten pixket estutu, non goratzeko greba hau, eta berez lanen hasteko, ze bertzenaz, ze enpresa hunditu arginola, gauz bat eta bertze. Orduan, zen gauz bet, non mehatxatu zakuten rato bat, zertzen alda hola, eta kanpo. Orduan, beren aldetik benpin ez dute bai eskaini zigutela hoi, konbenio bat firmetzeko eta lanen hasteko adostasun be, baina eskin inora ez da hurbiltzen guk eskatzen dugunei. Ez da hurbiltu ez dugu erra nahi, guk ez dugula zeditu bat. Enpresak azkenean langileak zeditu behar dute, argi dago, baina ez edozen gauzen gatik. Behin borroka zigarela... Nola? Bai, hori bai, nola baita ez digunean edo puntu bat aurkitu. Bai, hori da, ez dena gure alde, ez dena beraien alde. Ez, azkenean pixket, neurri batera iritsi eta adostasunek negozio bat berak izenak jartzen du. Negoziatu behar da, ez inposatu nik hartzen dutena, edo zuk hartzen duzune, ez? Eta orduan, orain ze asmo dituzue, egoera ikusita? Zen horretan edo zen astean, zer egingo duzue? Printzipioz, guk ela bezala, ez du montatzen borrokatzea guztiak. Baina gu gara, Zarain Transformadoseko sindikatu talde bat. Orduan, guk gure iritzie da segitu borrokan eta lortu egiten nahi dugune, baina hori solastu behar dugu bertze taldeekin. Zarainen gaude 4 talde, 4 sekzio sindikat, eta karo, egiten adostu behar da beraiekin. Eta gu gara, adibidez, Comisiones eta UGT daude 3 delegatukin, LAB 2kin, eta ELA 5 delegatu. Orden, denen artean adostu behar dugu zerbait ere, eta behin adostuta hoi, eramango dugu asamblea batera, eta langileek hartuko dute erabaki hori. Azkenean hemen, entenatzen duen bezala hastion, gu gara portaboz batzuk, non langileek erten dutena, atratzen dugu, bostera mailak erten den bezala. Momentuz benpik guk dela bezala, borroka segituko dugu, non eta langile nahi duten. Langileek erten bali duten ez, pues, hortzegunean akitzen da. Azkenean, hartaino dugu 6 egunekoi, eta, zerten hortzegunean. Urrengo pausoak oraindik finkatu gabe daude, ez? Denen artean erabaki behar dira. Bai, hoixe. Guk argi dugu, baina hortzegunean, abertze erten dute guten gainetik, horren ondoren ikusko dugu. Zerrin edo ze aldetera altiretu. Eta itxaropena duzu, agian, egun haueketan gero lortuko duzuela akordio bat sinatzea? Hombre, esperantza beti dago. Hau ez da inorendako gauz goxoa. Azkenean hemen zaude gauz beten alde borrokatzen, eta denek nahi dugu itzuli berdinera, itzuli lanera, eta egunerakora segitu.
eta ahalik eta guden ailegatu erabaki hortara, pues hobe, ez, adostasun hortara. Beraz, a ber, pues espero gaur deitu eta hortzegunean ja denak lanien egotea. Denen dako hobe. Hau ez dago xoa, etxean egotea. Ezakitea ez bukatzeko zerbait gaitatu edo mezuren bat gustatuko litzaizuke. Bai, pues, a ber, bai nahi nuke, ikusten dugule nola dagoen afera hemen, herri, eskualde eskualde, azkenean ez gara urrungan bar, ere, Tubacex, H&M, Elizondoko zarretxean bera, ikusi dugu nola erantzuten duen jendeak, eta borroka dela bide horietako zerbait lortu nahi bari duzun bide bakarra ertzen den bezala, Eta bai animatzen dugule jendea, beren lan baldintzengatik eta bere hobekuntzengatik, atratzea kanpora eta peleatzea, borrokatzea, denak batean. Ez du merezi gatea 10 pertsona kartel batekin, pankarta batekin, horrek ez du indarrik. Orden atra dena da buia, solasa, jendeak hitz egitea hortaz, eta horrek egiten du elkartzea eta adostasunetara llegatzea. Beti ere borrokakin, bai? Eta baina animatuko nuke bai Zalaineko Zarrain Transformados edo Elizondoko zarretxean o denekerako elkartzea, bai? A ber, zer dut. Hori da. Mila esker, orduan da gurekin izatea eta animo asko. Vale, esker mila handitzu behi. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, temperatura maksimoak igo egingo dira berriro ere, eta bero egingo du, batez ere barnealdean. Temperatura altuenak 30 gradutik gorakoak izango dira. Kostaldean ez dira hain altuak izango brisa ibiliko delako. Eguraldi eguzkitsua izango dugu, behe-hodei batzuekin kostaldean, eta arratsaldean bero-hodei batzuekin. Ez da baztertzen, zaparrada trumoitsu isolaturen bat botatzea Nafarroa hegoaldean eta Piriniotan. Egunaren amaieran kostaldean behe-hodeiak ugaritu daitezke, eta arratsaldean ipar haizea ibiliko da. Bihar, asteazkenean, eguraldi eguzkitsu eta beroarekin jarraituko dugu. Egun sentian eta egun amaieran behe-hodeiak ager daitezke Kantaurin, batez ere kostaldean, baina orokorrean oskarbi egongo da. Temperaturari dagokionez, antzeko balioekin jarraituko dugu. Kostaldean balio suabeak eta bero handia Ebro ibarrean. Haizea ahul ibiliko da ekialdeko ukituarekin Ebro ibarrean eta iparraldekoa nagusituko da gainerako tokietan. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Mila esker. Ondo, bueno. Izuri onartzeagatik eta gurekin egoteagatik. Bueno, konta eguzu pixkat, ez du sustraiak proiektuaren inguruan aritzen zara hor lanean. Zer da proiektu hau edo nola sortu zen? Bueno, hau, a ber, proiektu hau berez Nafarroko gobernuko despopulatze aurkako zuzendaritza orokorrak atera duen, gurekin batera, Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin batera landu duen programa bat da. Programa honen helburua pixka bat gazteak herri despopulatzea arriskuan dauden herrietara hurbiltzea da. Pixka bat jendeak herri horiek edo ingurune horiek ezagutu ditzan eta beste aldetik ingurune horietan dinamika baikor bat sortzeko eta lan aukerak edo jorratzeko. Orduan, funtsean praktiken programa bat da, guk hemen unibertsitatean badugu talent gugna deitzen diogun programa, non gure programa honetan dauden graduatuak edo kasu honetan ikasleak jasotzen alde batetik formakuntza teoriko bat bere enplegotasuna pixka bat hobetzeko helburuarekin eta beste aldetik praktika batzuekin. Orduan, kasu honetan praktikak despopulatze arrisku horretan dauden herrietan edo ingurunetan egin izango dira, ezta? Orduan horrekin zer lortu nahi dela?
Bueno, lehen aipatu dudan bezala, lortu nahi da, bi gauza, ez da alde batetik jendea inguruetara hurbiltzea, ezagutu ditzan, eta bestetik hor dinamika baikor bat edo sortzea pixka bat, orain momentu honetan despopulazio arriskoa dauden eremu horietan, pixka bat lana sortzea, lan aukerak sortzea, jendea erakartzea, eta pixka bat orain negatiboa den dinamika hori hausteko, ezta? Eta proiektu honek ze iraupen edo izatea espero da? Bueno, hau da, lehenengo edizioa egingo da aurten, pixka bat, orain urte erdian edo sortu da, baina helburua da, Nafarroko Gobernutik jakinarazi dugutenez urtero hau errepikatzea. Ez da, orduan, aurten 14 praktika edo proiektu eskaini dira, momentu honetan 14-etatik 8 esleituta daude, eta jendea aukeratuta, eta beste 6ak aste honetan uste dute aitsiko direla, eta datorren urtera begira, eta hurrengo urteetara begira, ideia da programa hau garatzen joatea, ezta? Bada proiektu gehiago, praktika gehiago sortzea, urteetan zehar, eta, nik uste interesgarri izango dela, irauteko. Eta ikaslek nola hartu dute hau? Gustatzen zaie edo nahi dute praktikak despopulazioa? Bai, urtearen erdian edo sortu da programa, orduan pixka bat egia da, nolabait esateko gure ohiko praktika esleipene datetatik pixkat edo kanpo geratu dela, pixkat atzeratu zaigula, eta orduan pixkat zeilagoa da momentu honetan jendea aurkitzea edo praktikoiek betetzeko. Horretan gaude eta beteko dira, esatzen dugu beteko dira, baina uztailan gaude eta jendeak beste plan batzuk, beste aukera batzuk baliatu ditut horrela. Baina orokorrean, nartu dutenak, harrera ona izaten ari da, egoera hori zein den ikusita, ez da. Esaten dugu bezala, hurrengo urtera begira, gure praktiken esleipen datetan, ohiko datetan sartuko da, eta uste dugu harrera oraindik hobeago izango du, ez da. Eta, praktika hauek egiten dituzten ikaslek zer egingo dute, bertara joan bizitzen denboraldi batez, ala joan etorriak egin, ala denetariko dago? Denetarik egongo da, pixka denetarik, bai. Praktikak edo proiektuak udaletxeak, udalerriak eskaintzen dituzte, eta orduan proiektu ezberdinak dira, eta pixka ere eskaintzen dituzten baldintzak edo, altu daitezke, zenbat kasuetan igual etxe bizitzaren bat, edo non bizi eskaintzen zaie, beste batzutan ez, orduan ikasleak honetza joan beharko dira, baina hori, helburua da, nolabait ere, nahi zena, gutxienez, da, jendea hor joan dinak ez ezan bakarrik joan eta lan egin eta bueltatu baizik eta pixka bat ingurun geratu eta eguneroko bizitza horretan ere pixka bat gehiago murgiltzea, ez da, horretara bideratuta dago, baina, azkenean, udalerriek eta proiektuek eskaintzen dituzten erakundeen baldintzen arabera jorratu behar. Eta honek despopulazioaren arazoa konponduko duela iruditzen zaizue. Agian ez, kanpoko jendea praktikak egitera joan eta gero itzuli horrek ez du asko lagunduko arazo. Despopulazioaren arazo guiena bezala nahiko desintez komplexuago izango da. Pixka bat hori ekiditeko edo gutxienez horreko bera egin dezan, pausotxo bat da, beste akzio bat edo beste ekintza bat, beste batzuekin batera. Normalean, jendea herrietatik joaten denean, bere herriak inguruan horrek lan egiteko edo bizitzeko aukerak ematen ez dizkiolako. Orduan, lehen esan dudan bezala praktika hauekin edo ekintza hauekin batera, lortzen baldin bada beste dinamika baikorragoa sortzea, adibidez egiten ari diren proiektua batzuk dira garapen turistikoaren inguruan ia ze aukera dauden, hori garatzeko, horrek ekarri ditzazke beste aukera batzuk, eta beste hainbat ekintzekin batera, espero dezagun pixka bat egoelako bera egitea, ezta? Baina, arazo asko konplexuagoa da. Hau izango zen ez, lehenengo pausotxo bat bezala orduan. Asko gozaiago landu behar dira. Hori despopulatzen zuzendaritza orokorra, horreko despopulazio zuzendaritza orokor horrek beste hainbat ekintza seguro martxan dituela eta jarri dituela, orduan horietako beste bat da.
Eta, praktika hauek zein sektoretan izaten dira, bereziki, ala denetariko dago? Bai, pixkat denetarikoak, gure turismoaren inguruan, nekatzaritzaren inguruan, askore bai, pixka bat, sosteina hobetzeko edo nekazari esplotazio konkretu batean proiektu bat aurrera eramateko, turismoaren inguruan, gero bai ditugu soziologiako graduatuak, pixkat azterketak egiteko, ikusteko, azken finean igual, ikusteko zein den despopulazioa zen arrazoiak zeintzu diren, gero horiek hobetzeko lanak egiteko. Pixkat, nahiko zabala da, ingeniariak ditugu, ekonomian graduatuak, administrazioan graduatuak, hori dira pixkat profila, nahiko zabala da, bai. Herri desberdinak edo zonan desberdinak, igual arazo desberdinak, edo baliabide ezberdinak dituzut, orduan baliabide horiek pixka bat bultzatzeko behar dutena profil ezberdinak dira. Eta aipatu duzu ez, aurten pixkat horrela azken momentuan edo azkar harrapatu zaituztela, baina hurrengo urtera begira imaginatzen dut ere, enpresa ez, edo udaletxe gehiago gehituko direla, edo hori da. Bai, horrela espero dugu, nik uste oso, interesgarria dela, azkenean, gu unibertsitate bezala, pixka bat ere gure ingurunaren garapenerako gure akzio txikiak edo, hori baitere horretan laguntzen dugu, eta nik uste udaletxe herrialde ez dakit zonaldetako, interesgarria da, orduan, datorren urtera begira, proiektu gehiago direla, igual interesgarriagoak, eta guri ere denborak gehiagorekin errazago izango zaitu, proiektu horiek, praktika horiek egiteko jendea aurkitzea. Eta, zuek unibertsitatetik baduzue beste ekimenen bat, edo proiekturen bat, edo beste nolabait lantzen duzue ere problematika? Ez, modu instituzional batean ez dugu ezer horrela. Baitugu hemen gure ikerketa zentroak ditzen digunak, eta hor badaude bi ikerketa zentru bat da Inarbe eta bestea iKomunitas, nolabait ere oso lotura zuzena dutena, pixka bat garapenarekin, eta horrela orduan, hor egiten dira hainbat proiektu ezberdinak, oso orokorrak eta despopulazioarekin nik orain gogoratzen duela, momentu honetan ez dago ez errola konkretua, baina sortu daitezke igual momentu kolaborazio puntualak hori egiteko. Azken finean ez, geroz eta arazo larriak ikatzen ari da, eta imaginatzen dut, azkenean Nafarroako entitate guztiei nolabait eragin beharko liekela. Bai, nik uste hori arazo duzela orokorra da, eta denon bakoitzak bere esparruan edo alduen moduan. Alduen moduan, pixka lantzeko. Hemen kasu hauetan bizala beti garrantzitsua da hori koordinazioa eta erakunde ezberdin eta agente ezberdina pixka ados jartzea eta lankidetza hori bultzatu ez da, kasu honetan gertatu den bezala, zuzendaritza orokorrak eta gu elkartu gara, eta bion artean plan hau martxan jarri dugu horrelako ekintzak ere beste batzuk egin ahalko dira, bakoitzak bere esparruan, baina denok beti norabide berdinean, ez da. Imaginatzen dut ez, praktika periodo amaituta, balorazioak egin beharko direla. Bai, eta ze funtzionatu den, ze gauzak hobetu daitezken, zeintzuk izan diren indarguneak, zeintzuk ahulguneak, praktika, hau azaroaren erdialdera edo bukatuko da, orduan izango da pixka nolabait ere balantzea egiteko ordua, eta hori, asmoa hori bada, datorren urtean berriro martxan jartzea, hurrengo programa bigarren deialdi hori, askoz ere gitarraska estartutxoa izan da dira, ez da. Ez dakit, agian ez, amaitzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko honen inguruan, ala bestela zer azpimarratuko zenuken guztiontatik zein den nola ez, ideia nagusia edo garrantzitsuena. Niri ekintza bera oso garrantzitsua iruditzen zait. Lehen pauso bada, esan dugun bezala, oso despopulazioa ez da honekin hobetuko, baina pausotxo bada, eta Nafarroko gobernuarekin lankidetza horretan, berez oso lehen pauso interesgarria iruditzen zait. Nolabait ere, gu ere erakunde bezala, despopulatze arazo honetan, gure ekarpenara egiteko aukera bat izan da. Niri programa bera oso interesgarria zait, eta
hori azpimarratuko dut, martxan jarri dela eta onurak ekarriko dituela. Ez honek bakarrik, baina beste batzuekin batera positibo izango dela. Bai, azkenan ez da bakarrik ez, praktikak egitea, baizik eta ezagutzea hango bizimodua, hango jendea. Bai, herrialden, herri txikien edo ezagutzea, igual behar ez dakit, esatzen da zakit, erronkarira zoaz eta ez zara behar bada bizitzera geratuko, baina erronkari ezagutu guzu, hango gora bera, bizimodua, eta horrek gutxienez, ezagutza horrek, nik uste hori beraz ona dela. Seguro baiet, ikusi beharko da, nola moldatzen diren, ez, lehenengo ikasle hauek, eta hurrengo urteetan nola doan kontua. Bai, hori da, ikusiko dugu. Bueno, bai, mila esker orduan guri denbora tarte bat eskaintzeagatik. Tartea eskaintzeagatik, ikusiko dugu, azarroa zertatzen baitzen inguru berriro. Bai, valorazioa egiteko, ez, ze sortatu den nola joan den kontua. Mila esker. Zuei. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Burlatan bailoterapia ikastaroa antolatu dute. Bailoterapia dantza egiten duzun bitartean trebatzean datza. Gorputzaren eta musikaren arteko nahasketa bat da, genero berezirik gabe, erritmo latinoak, merengeak, saltsa, samba eta hip-hopa eta reggaetoia erabiltzen dira. Dantzarekin kombinatutako ariketen disiplina horri esker, gorputza erlaxatu eta musikaren erritmoan partekatu, gozatu, estresa askatu, erlaxatu eta kirola egin daiteke. Gainera, bertan ere, jatorri ezberdinetako burlatarrek elkartzeko gune bat partekatuko dute. Arropa erosoarekin joan behar da. Saioak aire zabalean garatuko dira, eta ez dira musukoarekin burutuko, baldin eta segurtasun aldeari eusten bazaio. Uztailaren 22tik urriaren 21 izanen da ikastaroa, ostegunetan arratsaldeko 7:00 8:30 Gaztelekuko terrazan. 16 urte baino gehiagokoei dago zuzendua, eta doakoa izanen da. Izen emateak aniztasun departamentuaren bidez egin beharko dira. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du Arrotxape auzoan dagoen Oskoz etxemultzoko plaza berrurbanizatzeko kontratuaren lizitazioa. Aurreko urtean eraitsitako eraikinak lehenago okupatzen zuen eremua biziberrituko da, hauen bitartez. Eremu arboladun bat, argi berriak, zoladura berriak eta arrapala zein eskailera batzuk Joakin Behuntza kalearekin dagoen desnibela modu estetikoago eta atseginagoan gainditzeko. Lizitazioaren aurrekontua 349.927 eurokoa da, eta lanak gauzatzeko epea 4 hilabetekoa. Aurreikuspenen arabera, lanak datorren urte hasierarako amaituta egonen dira. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak eman du ezagutzera prentsaurrekoan plaza berrurbanizatzeko proiektua. Eremu hau birgaitzeko jarduketa orokor baten barruan zedarrituta dagoena. Proiektu global hori 2005an tokia eremu zaurgarri kalifikatu zutenean hasi zen. Iaz, aurreikusitako jarduketa horien barruan plazako eraikin nagusia eraitsi zuten. Oskoz etxemultzoaren barruan eremu irekiago eta zolatua sortzeko. Ingurua hobetzen lagundu eta eremua birgaitzeko abiaburua izango zena. Lizitazio hori eta horren ondoriozko plaza berrurbanizatua aurrera pausoak dira eremuaren eraldaketan. Iruñeko udalak eraldaketa hori jada onetsita dagoen esku hartze orokorreko plan baten bidez burutu nahi du. Xede harturik Marcelo Zelaieta etorbidearen eta Abaurregaina kalearen artean dagoen plaza berriaren inguruko 8 atariak birgaitzea. Horien ezaugarri energetikoak, estetikoak eta irisgarritasunekoak hobetzea eta eremua auzoan txertatzea inguruan dauden urbanizazioen ezaugarri berberekin. Kaixo, Irune, zer moduz? Iepa egunon, ongi itazbek? Ongi baita ere. Bueno, zer moduz etxalar aldetik, uda parte hontan? Bueno, ongi,
azken egun hauetan tristexiago, pixko bat pandemian eraginez gauzak ez daude hainen ongi, baina, bueno, espero ezagun hobetuko garela. Bai, tokatzen dena, ez? Momentu hauetan. Altxe da. Bueno, eta Etxalarren gainera, ez, escape room bat ireki duzuela, duela gutxi. Eta nolatan egin duzue hau, nola sortu zen ideia hau? Ba, uztaila hasieran ireki genuen, eta, bueno, egierran main dela, ez dakit pare bat urte edola, kuadrillako lagunekin, bai joan ginen escape room bat egitera, eta gustatu zitzaigun esperientzia. Eta hortik bertze bat egin genuen, ondotik bertze bat, eta, bueno, ja batzuk egin ditugu. Eta aizpak itxasok errantzun jo, eta holako bat, Etxalarren egitea igual, baina, bueno, buruan zagoen ideia zen, eta hola. Eta ero konfinamentua etorri zen, eta, bueno, konfinamentuk egierran gauza honak bezala txarrak izan ditu, baina, bueno, gure kasun hau hona erranen genuke. Ba, denbora ere bagenulako itxian, eta horra eginen pixko bat ideia antzinera atera nahian. Eta, bueno, pues, gaur arte, eta azkenin zabaldu dugu. Eta nola egin duzu, nola izan da prozesu hau? Nola sortzen da, ez, escape room bat? Hor sortu behar duzu nolabait historia bat, edo proba batzuk, edo nola da? Bai, lehenbiziko gauza genuen lekua, aber non egin. Eta, bueno, herrian sarreran dugu etxea eta hor garajea egierran hutsa zegoen. Nozbait zerbait egiteko, baina hutsa. Eta, ba, pentsatu genuen igual hor bertan egiten altzela, ordu nahi dugu garajean zati bat hartuz. Eta egierran gauzak nola lotu, pistak eta hori, bueno, gehien bat aizpak ikusten zuen nahiko garbi hasieratik. Eta itxeko bertziak egierran inogu pixko bat lagundu eta bihartzen dekorazioko gauzak sortu. Atxata mare horreitu dire buru belarri guk zer behar ura egiten. Eta hori, lehenengo gauza genuen obra, zezen garaje huts bat, orduan, bueno, horrek eskatzen zuen obra, bai zurginak, elektrizista, hori, gero ondotik, pues, pixkoa dekoratu, eta hasi, bai. Eta, bueno, nola doa kontua momentu zireki duzuenetik, ez, uztailaren hasieratik? Hori da, bai, hasi dire reserva batzuk sartzen, eta, bueno, poliki jendea hasi da etortzen. Gauza da, bueno, Etxalarren ireki genuen ez escape rooma ere nahi genuen pixko bat gaia izatea lotua herriakin. Orduan, bai da, kontrabandoan inguruko gaia lantzen du, eta baita ere usategiak. Etxalar, bueno, pixko bat bi gai horiengatikan eginda ezagun, orduan hori lantzen du alde batetik kontrabandoan gaia eta usategiak batetik. Orduan gero, nola da funtzionamendua, edo zertan datza, ez, escape room honek? Bai, etortzen aldire 2 edo 6 lagun arteko taldeak, eta, bueno, sarreran azaltzen zaie barruan aurkitzen dituzten kandado edo pixko bat zer aurkitzen alduten. Historioa ere kontatzen diogu, nola gau batez kontrabandistak izango diren, eta eguna argitu antzinetik, iritsi behar dire usategietara. Orduan, hola sartzen dire gelara, eta hor, joan behar dire bilatzen dauden pistak, dauden kandadoak irekitzen, eta pixko bat, bidea egiten. Orduan, nolabait ez gela barnean froga desberdinak daude, eta frogak ze motatakoak dira, ezakit pentsatzekoak, edo trebetasunen bat behar da, edo nola da? Ez, edo zeinentzat egokitutako escape rooma da, ez da inondik ere beldurrezko gela bat. Igual hori aditu dugu batzuri pixko bat kezka edo beldur hori, beldurrezkoa ote zen, baina ez da inondik ere beldurrezkoa. Ordu bat irauten du, ordu batez ongi pasatzeko eta irri batzuk egiteko lagun artean. Eta probak, badire igual maparen bat, pixko bat segitzeko, matematika pixko bat, baina apliketa erraxak, bueno, bai. Eta zer da, Etxalarko jendearentzat ala turistentzat ere, ala guztientzat, mundu guztiak gozatzeko modukoa? Bai, denentzat, egokia da lagun kuadrilla. Herrikoentzat ere.
Hori da, bai, familian, herriko batzuk ere ja egin dute, antzintik, ireki antzinetik ere proba batzuk egin genitun, eta herriko jendeakin egin genitun probak. Eta, Vale. bai, herriko jendean ikuste kuriosidade puntu bat izaten dela, berrau gauza berria, inori bertze batzuk igual, beldur edo respetu hori ere, hau zerrote da, gauza berria da, baina hori, erran nahi dugu ez dela inondik ere beldurrezkoa, eta ongi pasatuko dutela etortzen dienak. Eta jendeak, orain arte egin dutenek behintzat, lortzen dituzte erronka guztiak gainditzea? Hala da, ez da inerreixa. Bai, bueno, denetik batzuko ikusten da esperientzidunak etorri dire ere, hau da, escape room unitz egindakoak, orduan horiek ikusten da badute manejoa, eta berte batzuk igual, lehenengo aldiz etorri dienak ikustera zer den. Eta denak ez dira ordu batez ateri, baina, bueno, gauza ordu batez ez ateritare, bueno, ordu polit bat pasatzea hor, eta... Eta gero, bueno, ez dakit honekin ze plan duzue denboran mantentea ez, ala gero agian nolabait moldatzea historia edo probak edo... Gauza hori da, behin norbaitek egiten badu, gero ezin dula berriz egin. Ze, hau da, behin egiteko eta listo. Gero bigarren aldiz egiteko ere gauz bera da, ja badakizu pistak eta gauzak... Zeintzuk diren, ez? Hori da, bai. Orduan ikusiko dugu hemendik urte batzutara, gauza nola joaten den eta zer egin. Baina momentuz, bueno, berria denez. Bai. Eta orduan erreserbak egiteko eta guzti hori online egiten da, ez? Hori da, bai. Irubebikoitz, etxalarrescaperoom.com eta hor dago informazio guztia. Eta orain COVID-aren, eta, bueno, segurtasun neurrien kontuekin nola aldatzen zarete. Talde bat atera eta parte bat hartzen duzu ezakite gauzak egiteko, ala nola egiten duzuen. Bai, berez talde txikitan etortzeko gauza da, orduan hori bai alde dago, 2-6 lagunera arteko taldeak direnako gehienez. Eta gero bai, talde batetik bertzera denbora tartea dago, orduan hor ireztatu, desinfektatu eta hurrengo taldea sartzeko prestatu. Bale, eta adibidez, kanpotik doan jendeak escape room honen bidez nolabait ezagutu dezake etxalarko historia edo berezitasunak? Bai, hori da pixko bat nahi genuna ere. Azkenik kanpotik etortzen den jendeak ere badauka adituta etxalarren usategiak daudela edo kontrabandoko historiak. Baina udan gau ez ere egiten dire kontrabandoko ibilbideak. Orduan, bueno, gehigarri bat nahi dunantzat gai horien inguruan gehiago jakiteko, ezagutzeko eta jostatzeko, kasu honetan. Primeran, ez? Aukera oso polita. Bai, eta, bueno, bertze aukera bat igual ere guralde txarra egiten deneako bertze plan bat. Azkenean, hau barruan egiteko gauz bat denez, guralde txarra denean ere, hor egongo dela nahi dunantzat, plan alternatibo. Eta adibidez, aurrentzat badago gutxineko adin bat, ala edo norrean daiteke? Bueno, egia da, heldu batekin sartzea bai eskatzen dugula. Ez bakarrik 10 urteko gaztetxoak etor daitezela. Hau da, etortzen badirere 10 urtekoak basatu daizela beraien gurasoekin edo tutoreekin edo helduren bat bai egotea pixko bat barruan beraiekin batera. Baina berdin da ze adinetako jendea denez, nahiz eta hori baldintza da heldu batekin sartzea. Bai, hobeto, hobekio. Ze, azkenean gauzak barrenean ere imar dire ikusi, bilatu, ukitu, azkenean aurrak ere hori edoki egiten aldute. Gero igual gauza batzuk lotzeko, ez dire gai, baino parte hartzen aldute eta ongi pasatu. Bale, primeran. Ez dakitez, zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko escape roomaren inguruan edo gai honen inguruan. Gure partetik denak gonbidatuak zaudetela eta animatzen bazarete, mintxe gonen garela zuen esperuan. Primeran. Mila esker, Irune gurekin hitz egiteagatik. Eta jende animatzen den. Hoixe, eskerrik asko. Beste bat arte. Bai, aio.
Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.